Nire amak antzerkia egiten zuen Don Toribio Altzagan taldekoekin. Euskal Iztunde taldea, Eskuela Deklamazio Baska. Euskal Deklamazioko taldea Maria Dolores Agirre zenak zuzentzen zuena. Ba, hasiak ziren, antzerkia berriz ere berpizten, Toribio Altzaga zenaren eredentzia nolatbait ere gaurkotu nahia. Gerla aurretikako Toribio Altzaga, Marcelino Soroa, eta hori denak. Eta haman gara, ama bila etorritzean nien, amak esan zuen, iru seme alabazizkela eta bere antzerkia egiteko garaia bukatuta zela. Eta hori ni ezautu ninen, da mazazpi urtean, eta jonditzen, eta Maria Dolores egin hasi nintzen. Besterik ezean, ba, ni horrere hasi nintzen, ba, xume, maila xume batean, baina bueno, egin nituen, hainbat Toribio Altzagarenak, Arrasquedorenak, Andre Jose Patronpeta eta holako gauza batzuk. Eta antzeuden, ba, Gregorio Behorlegi, Jose Egilegor, Antonio Etxeberria, Donato Gardetxea, eta gero jende berria sortzen hasi zen, Jose Maria Etxebestere, sartu zen taldean, bere emaztea Rosita Arruabarrenare bai, Maria Dolores zuzendaria eta Jose Maria Etxebeste da laguntzaile bezala. Nere bizitzan Maria Dolores gutxi gora bera sartzen da, pentsatzen dut banik 8 bat urte ditu dela, ba umeren bat behar du ere, ba eszenatokian pinpin ateratzeko, eta horrela, hasi nintzen eta bueno, ba, urte pila bat, nik hogeita bi urte edo hogeita hiru nitula, izan zen jagian ere nola da, Maria Doloresen azken obrak. Baina bitarte hortan balan asko egin zuen eta ohitura zen jartzera bi datatan, Donostian behintzat, zala bata Santo Tomas jaiegunean, eta nik uste de pixka bat pentsatua, azokara etortzen ziren baserritarrak eta bueno, ba, probintziko jendea, bostetan, bazkal ostean, ba, bueno, entretenitzeko asmoarekin, behintzat hasiera baten, ba, pixka bat estilo hortan, bafar batzu botatzeko, eta gainera bertsolariak egoten ziren. Eta beti, ni gogoratzen ditut, Uztapide eta Baserri. Antzerki asko egiten egin zen, Santo Tomasen beti, antzerki zarrean, ba, hiru funtzio egin zen, bostetan, zazpitan da, marzerritan. Zaletasun handia zion teatroa, lepoaino betetzen zen sarririk abeta, zage, ba hori, euskal kultxo handia zerkalako. Dana bete-betia egoten zen. Antzerkia garai hartako telebista edo gaur egungo sare sozialen parekoa zen garai hartan antzerkia gerra aurrean eta gerra ostea hasiera hortan. Beste eguna, San Sebastian eguna izaten zen, eta gauza bera. Arratsaldean eta normalean biak izaten zen antzoki zarrean. Eta ia hasi nintzen, ni ere, hasi nintzen eta urtero egiten genuen Santo Tomas eunean da San Sebastian eunean. Guk ilagetena euskal gaiak, Maria Dolores. Amal egin zuen Rabindranath Tagoren El Carcelero del Rey euskaratu zuen da oso zapolita motxa, baina oso polita. Buero Vallejorenak adibidez itzuli zitun, eta bueno, zan, Buero Vallejo momentu hortan nire oso nahi iruditzen zitzaidan, eta etzan Lorkarenak beste batzuk ere bai, eta esan nahi dut, baina bestela, bai, izan antzerki, nek esango nuke oso kostumbrista, osea, guztiz. Batzuk kokatuak Euskal Herrian bertan, ba, baserriko giroa, ona, ze esango nizuke, ba, pixka bat alderdi hortan, eta topiko asko erabiltzen zituna, ez? Eta zen, ba, behar bada gerla aurreko teatro mota bat, kostumbrista eta... Baina horiek ere lan handia egin zuten euskararen alde. Gero bat zuen beste antzerki talde bat, bai. Jarrai uste zara, jarrai, bai. Iñaki Beobide eta... Pues zuzendaria zen Iñaki Beobide. Eta gero, ba, azken dasko zehon. Ramon Saizar Vitoria, Juan Antonio Arozena, Jose Bagoni, Arantxa Gurmendi, Jose Mari Aristi, Xabier Goenaga. Talde bat antolatu zen Iñaki Beobide zuzendari zela, eta inguru hortan bueno, ba, euskaldun batzuk hasi ginen, da, lan asko egin genuen. Eta, bueno, jo nintzen taldera, eta bere oso ondo hartu ninduten. Eta Ramos Aizar Vitoria ere aldi berean sartu zen. Orduan, gu hasi ginen, bueno,
beste giro bat ematen, bueno, gaztiek ua aldatu nahian, da berritu, eta... Ta gu hasi ginen berriz gauza modernoak egiten. Orduan orzean pikia. Eta gure bitaldeen artean, bat zeon kompetentzi zaion behak egiten zuen beste estilo euskeraz, bai beste obra estiloak, zoma modernoak, amerikanak, eta bueno, gaurtzun, zeon, rivalidade bat. Kompetentzi pixkat ideologikoare bai. Bi eredu izango dira eta bi eredu hauen arteko talka edo lan egiteko moduak elkartuko dira garai hontan. Eta horiek egite zuten ez kontra, baina oso bestelakoa, Albert Camus eta Durremat eta beste obra batzuk eta hasi ziren jartzen. Gu jarri genuen Los Justos. Camusen obra ez dakite zautze desun, baina terrorismari buruz da. Kokatua Rusian, zaren eta garaian, baina gaia buripurian zehon hemen. Gugaz eginean, erderazko obrak itzuli erdera, euskarara eta obra hori jartzen. Eta egin genituan, ba, nire guatzen izena, a ber, denak dira denere semeak. Toz eran mis hijos erderaz, Arthur Millerena. Miller egin genuen, Ibsen, Priestley, eta gero ja uste dut gehiago korritu genuela eta hasi ginela Brecht eta konpainia egiten, Ionesco, Absurdoren teatroa. Mundu guztian aitzea orduan ba Ibsen da Ionesco eta bueno, horrelako Tennessee Williams da ba, euskera hori egitea zan. Pentsa, ni goatzen naiz, aiara, jun izana, maister berria obrarekin, absurdo, teatro del absurdo. Zeu lertuko zuten, baina guri eriutze zitzaigun hori beharrezkoa zala. Osea, euskal kultura ez zala mugatzen gauza klasiko batea, eta iraunkorra, eta jangoikoa eta legezarra, eta betidan, eta ez guztiako zen irekin behartzen, ez? Gero eta zabalago, eta Inglaterran egiten bada olakoa, zetik euskaraz ere bai, egin diteke eta egin behar da. Garai hartako ikusle askok, esaten dute jarrairen kauzik aurreratuena, aurrerakoiena estenografiak zirela. Lehen aldiz, ikuspuntu minimalista zuten jantziak, estenografiak, atretzoak etorri ziren euskal antzokietara. Eta horrek, iraldu omen zuen antzerkia. Bai testuak noski, baina testuekin batera, testu horren esanahia zuen testu inguru oso bat ekarri zuten. Hori dena euskerara. Ekarri zituzten, esate baterako, haiek ekarri zuten Living Theater. Living Theater izan zen, 1967-68 horrela izanen zen, gutxu, ez nahi zongi horretzen. Living Theater zen, garai hartan, ba, teatrorik modernuena, esperimentalena, interesgarriena, eta jarri zuten Antigona. Bueno, izan zen eskandalo bat, ikaragarria, bueno, eskandalo alde batetik batzuentzako, baina beste dago izan zen ikaragarri ona. Ikaragarria. Guak kritikako zezorrotzak zian, zeatik jende bat zehon. Hori haustea, baina ez egun egin porta, ez, alde hortatik hausartak izan geha. Ba. Eta disfrutatu iten denon, eh? Bon, ni ikaragarri gustatzen zitzaidan periodikoan azaltzen bazan, bistos van acabar con el alma del baskuentze, eta... Dizatzen, oke, importante. Ea, ku jakin gabe hoi dana lortuko deu, ez? Osea, ez, baino, gero ara ikusi da, bas beharrekoa, beharra zala. Behar zan pausoa eman aurrera. Gertatutako gara ilunak aztu eta gazteak nahi zuten berriz, askatasunean oinarritutako bizi modu bat eta askatasuna erakusteko modu bat zen halako antzerki obra estremuak eginez, ez? Bai, ondo pasatze genuen teatroa egiten eta uste dut lan ona egin genuela, interesantea eta lagundu zuela ba, jende askorentzat euskararen ez dakit, ez?
ez dakit, alako prestigio bat ematen, ez, dotoretzen. Taldeak irauntzun, 79 arte horrela, geho desegin egin zen. Baina, eta tarte horretan, obra pilo bat jarri genitun martxan. Orduan, klube teatro hemen zeon, eta antzerke egiten genuen igande goizetan taula, printzipalean. Orduan, indarra bazegoen. Klub de teatro deitzen zen ekintza bat, udaletxea konpromisu hartu zuen, igandero goizetan, antzoki sarrean emango zala antzerki emanaldia. Eta orduan, horrek behartzen gintun, talde bakoitzak hiru hilabetero estrenatu inbertzun obra berri bat. Eta hori lan handia zen, baina oso interesgarria. Eta horrek sortu zuen, batera ekarri zuen, ba, zaletasuna handitzea. Eta antzokiak bete egite zian. Oso interesgarria izan zen. Donostian bazen antzerki bizitza nahiko oparoa. Talde amaterrak. Eta Euskal Herri osoan ere talde amater asko bazeuden, zorionez gehienak herrietan euskaraz, baziren asko. Eta baita ere, jarraitaldearen ekintzetako bat izan zen, bultzatzea antzerki talde desberdinak herri askotan, herri ezberdinetan, sortzea bertako taldeak. Baina karo horiei ere lagundu behar zitzaien eta materiala pasa. Eta nik uste talde hortatik jarraik antzerkiaz aparte lan handia intzula. Eta zenbat antzerki talde zeuden garai hartan? 35 edola, Gipuzkoan. Asko. Asko. Herria gehienetan zeun antzerki talde bat. Ezke lan pila egintzan eta dana duan, noski, dana amoral arte esaten zan da. Oso aberatsa izan zan, urte haiek oso aberatsa izan zian kultura aldetik. Ze ez zan bakarrikan antzerkia moitu, bai, eta ere moitu zian, pintoreak, eskultoreak, musikariak, orduan ere sortu zen, gutxi gora bera hasi zian Euskal Kantaberriaren historia, ez? Eta, bueno, osotasun batean kultura bultzatzea, euskaraz.